Araudiak esaten dagoenarekin bat, orain egokitu idazuen kargua onartu behar dut, beraz? Lorizoko alkatesa kargua onartzen dut. Orain, taldeen txanda bakarra hasiko dugu, ohikoa danez, txikitik handira, beraz, García jauna, zuria da berbea. Tenemos Soriana Ana, en primer lugar, felicidades Ana, y sobre todo felicidades a los ciudadanos del barrio que ustedes van a tener a una verdadera buena persona como alcaldesa, que estoy seguro que se va a dedicar a solucionar los problemas cotidianos de los vecinos, para lo cual podrá disponer de toda mi ayuda. Hoy, en un día como este, no puedo dejar de mencionar a Miguel Ángel, a Isaías, a José María. Euskal Herrian arodori batean sarturik gaude, aldaketaren garaian. Ilusio eta itxaropenez kargoturik dago giroa eta zuengan, herritarrongan, indar berezi bat nabari daiteke. Kaleetan nabaritu dugun indarra, baina baita ere urrunetik, ziegetatik ere jaso dugun indarra. Emaitza ikusgarriak lortzera eraman duena eta gaurkoan politika egiteko beste eredu bat martxan jartzera ekarri gaituena. Pozez gainezka eta ardura oso sartzen dugu zuen mandatua eta prest gaude oposizioa suposatzen duen ardura handiari behar bezala erantzuteko. Zuek, herritarrek, aldaketaren giltza Bildu koalizioaren esku utzi duzue eta gaurtik aurrera zeregin honi helduko diogu aldaketa politiko, soziala eta instituzional
eta politikoak onartuak izan daitezen. Horregaitik, bortza adierazpen oro behin betikoz eta baldintzarik gabe desagertu dadin eskatzen dugu. Baita mehatxuak, presioak, jazarpenak, atxiloketak eta torturak ere. Gaurkoan ezin ditugu ahaztu oraindik ere politika egiteko eskubidea urratua dutenek. Ezta ere gaurko eguna urrutian ospatzen egingo direnak ere. Herritarrok autostentzietan adierazi duzuen aldaketa politiko eta sozialaren aldeko borondateari jarraikiz, beste urrats bat egitea dagokigu orain. Bide hori elkarrekin burutzea, gazterekin, hirugarren adinekoekin, kultur eta kirol elkarteekin, herrigintzan eta auzolanean aritzeko prest zaudeten guztiekin. Guztiontzak zabalik izango ditugu gure atea guztiak eta horrela lan egiteko konpromezu hartzen dugu, zuekin, herritarrekin elkarlanean. Bukatzeko, gaur gure artean nagusi den ilusio eta itxaropenaren gainean egin dugu orain arteko bidea eder hau, baina gaurko egunean hartzen dugun ibilbide honetan, konpromezuaren eta parte hartze kolektiboaren osagaiak ezinbestekoak izango zaizkigu emaitzak benetan emankorrak izan daitezen. Hori da eskatzen dizuedana. Eta argi uztea nahi dut hemen guk irabazi dugula. Eskerrik asko eta oso bizitzak guztietan Elorrioren etorkizunaren alde lan egiteko. Espero dut, zinieto gotzi guztiok ardura berbera izatea. Ez alderdi baten edo beste baten alde bakarrik. Elorrizoko biztanle guztien alde gano. Bukatutzat ematen dago eratze osoko bilkura. Eskerrik asko.